Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Norena da eraldaketaren ardura? Eta azpititulua? Joan den larunbateko final aurrekoaren ostean, kalean bezala sarean eztabaidak piztu dira. Besteak beste, Oihana Iguaranek Itanoaren aldeko autua egin zuela, bere kide gizonezkoekin eta ez ala Nerea Elustondorekin. Berriz ere, fokua iruditzen zait bi emakume bertsolarien gain jartzen ari garela, aldaketaren subjektu badira emakume bertsolariak, baina aldaketaren ardura ere badu bertso sistema osoak. Osatzen dugu publikoak, osatzen dugu edabideek, osatzen dute bertsolariek eta osatzen dute gai jartzaileek besteak beste. Berriro ere, bi emakume bertsolariak ikusi ahal izan ditugu saioan bide berriak urratzen, Nerea Elustondo bakarrik egotearen, bikotekiderik ez duen, ama ez den, lesbiana eta lodiaren andre baten gorputzetik esate baterako, edota Oihana Iguaran lehenengo aldiz sexu harremanak dituen gizonezko baten larrutik kantatzen, eta gero kosta egiten zaigu halako aldaketaren keinuak bilatzen bertso sistema osatzen duten beste elementuetan, esate baterako gaietan, edota bertsolari gizonezkoetan. Egon dira keinuak, azaldu dira bertsolari gizonezkoak ezain zurrun, esate baterako Aitor Etxebarria Zarraga, kantuan aritu baitzen ganbarakoan etxetik joan nahi zuen mutiko baten ahotsetik, edota Aritz Mujika berdin Oihana Iguaranen bidetik lehen aldiz sexu harremanak zituen gizonezko baten begirada nahiko zaurgarritik. Baina hortik harago, aleak esan bezala utzi zizkiguten bai Oihana Iguaranek eta bai Nerea Elustondok imaginario berri hoietan. Eta uste dut eztabaida mugatzea noka entzun ote zen edota Oihanak zergatik egin ote zuen Itanoaren aldeko apustua gizonezkoekin motz geratzen dela aldaketarako ideia horren olatu horren txanpa bultzatu nahi dugunontzat. Ez hainbeste ardura sujetu badiren bertsolari emakumeengan eta gehiago ardura kolektiboa bertso sistema osoa osatzen dugunongan.